hasi. Jose Luis Zelaia, ermitatik hurbilenekoekin egin beharko du eta Otegik mundialdekoa. Ebakier aldetik zigorri merezi duten edo ez. Jose Luis Zelaia aurreko sailean ari dena, beltzez. Lasai, ez dago hemenik hiri arnaz estukaritza, oraindik lan pikima bai dute. Bigarren mailaren hasieran, Edauntzarra tema amaituta, bosgarren txanda edo bosgarren ekitaldi izango dituz gai, eta horretan Neaburuko hiru gazteariko dira lanean, Oian, Iñaki eta Amaiur, esan bezala justu honen ondoren. Beste 10 minutuan amaituko dutelako lana, hor non bai. Amaitu du Zelaiak, bere bigarren maila. Ezatzen dugu sei bakoitza 4-5 mailatan ebakitzeko moduan izango direla. Zabentxe amaitze hartu. Eta oraintxe bertan Autekik bere hirugarren mailari. Ahí va. Atzeran kontrarioak nodogon amaitza Rautegi ere nahiko paren ekiko diote azken mailari pensatzen dut, azken maila izango dela biak ala biak eta beste bat geratuko zaila oso ebakitzeko horren gurutzatu eta bigarren saila eta azkena ebaki beharko dute. Zelaia mailaren hasieran. Ontxe da animatzeko momentua. Azken maila delako, saila amaitzeko. Eta bizi-bizi. Otegik bere ritmoan. Zelaia. Biak batera amaituko dute, ja Zelaiak amaitu du berea eta korrika, orain bai eta Otegik ere amaitu du bueno, segalaria dira, ez bosolariak, beraz segalaria pitxin hartu Zelaiak eta energetikoa eta laguntzen Zelaiari eta Jose Gabirondo Otegirekin punte gainean ez bizitu, nahikoak eta kontua toiz gehiago izela, ez? Lasai egile da nahiak hon lehen saila, 6 mailaten ebaki dute hor non bait hau ere neurri bereko da, gogoratu zui bakoitzak 225 Otegi lehen mailaren azken zeratu da biak ala biak Pare-parean bigarren maila botatzen ere. Biak batera. Edauntzarra. Baina Otegi korrika tortzen denez, harrapatu egiten du. Biak batera, hirugarren mailan. Maila batera, Otegi, baina gero bukaera ez egin. Baina aldiz, Zelaiak, maila batean botatzen moduan da, bere bigarren saila. Biak ere pare-parean
Bien azkarrazka, bien. Baina zabalagoa, Otegi. Arkaitz. Jose Luis Zelaia eta Kenkas batetik. Bestetik Gurti. Galarraga eta Julen. Ondo ensaiatu, zeuetzen, bio batetxuak.